Ikusten duzuen bezala, bildotxak aurretiaz prestatuta daude. Tripaldeak garbi, ipur atzekaldeak baita ere garbi, pero dena prest. Beraz, mostaileak prest. Beraz, lehen da bizikotan da astera goaz, Zugarramundiko laugarren espitxirra astera doa, beraz, bat! 2 eta 3, beka Zugarramurdi! Zarata pixka! Hau izotza! Mosteko! Gesan lepora! Jon oraindikan! Enkaldearekin, pause batzuk aurreratu da! Ez dago tarte handirik! Aber zein den hauek markatzen duten denbora. Erreferentzi bezala denborak markatuko bai dituzte. Ondorengo parte hartzaileentzako. Venga oiuak! Badirudi Gexan aurreratu zaiola pixka Joni. Aber zein den aurrena, beraka hasten dena. Ardiaren zati bat egin. Eta beraka hasterakoan ikusiko dugu zeinek duen abantaia. Gexan! Gexan da Iruzpalau aizturkadaren bentak hartu duena. Eta badoa beraka. Azkarra bera, azkarra! Azken Guraize kolpeak emateko Gexan. Dexenteko abantai hartuta. Zan bezala bukatutakoan eskua gora egindakoan markatuko dute denbora. Aupa Zugarramurdi! Azken Guraizekadak. Denbora! Gexanentzako 2 minutu terdi inguru. Gutxi gora bera. Azkartasunaren apostu egin du Gexane goitikan. Venga, animatu Joni! Apa, apa! Venga, Jon, venga! Denborarik ez galdu, semifinala jokoan bai dago. Esan, 4 mostaila azkarrenak pasatuko direla final erdietara. Apa, Jon! Eta gogoratu ezaztu, argi, berde eta gorriak. Gogoratu 2 minutu terdi inguru. Markatutako orain arteko denborarik azkarrena. Bombilla gorritxo batek segundu bat gehiago. Baina, 2 bombilla gorrik kanpoan utziko lukete parte hartzailea. Apa, Jon! Venga, Jon! Azkeneko Euskal Herriko ardi mostaile txapelketan bigarren sailkatutako mostaila dugu, hartzaia bera. Azken Guraize kolpetan. Eskua gora, denbora markatzeko.
Eta kostatzen ari zaio. Luze egiten ari zaio. Eta denbora. Txalo gero bat. 4 minutu terdi inguru. Epaiak. Eta gertu egon, Kike. Jon eta Kike, gertu. Kike prest. Beraz, 1, 2 eta 3. Hasi dira. Kike izterraldetikan. Jon, besotikan. Hemen ikusiko duzu bakoitzak bere teknika baliatzen duela, zeinetan erosoen aurkitu. Hauze talde da. Badoaz. Zango nuke Kike pixka eta aurreratu zaiola, aurreneko iztarra moztu baitu, baina argi jakiteko, ardiari buelta emandakoan, jakinen dugu. Kike giturengo joalduni abarkak lapurtu izkie. Baina ez dago aldea hundirik. Badirudi pixka eta aurreratu zaiela. Nor izanen da, Kike uste dut, baina Jon ez dago oso atzean. Beraz, oraintxe estutzeko momentua. Eta Kike berak hasi da, Jon baita ere, baina Joni oraindikan atzeko hainken aldea gelditzen zaio. Beraz, Orion eta Josu, gertu. Zuek izango baitzerate ondoren arituko zaretenak. Eta gogoratu, Gexan eta Jonen denborak, balekoak, segundu bat gehiago, erantzi beharko zaie argi gorri horren gatikan, baina Gexanen markatutako denbora, oso denbora ona, berak markatu dituzte erreferentziak, 2:26 Gexanek markatutakoa eta Jonek markatutakoa, 4:18. Beraz, denbora hoiei segundo bat gehitu beharra. Beraz, DJ, musika gora! Venga! Badoaz! Biak beraka! Biak naparra! Berarra! Eta Kike, Baldorba ingurukoa, Lekunberri aldekoa, bueno, auskalo. Iruñan, sortua. Kike bere, azken guraizeka da, gogoratu eskua jaso bar dela, denbora markatzeko. Kike bai, azken guraize kolpeak. Eta eskua gora, Kike denbora. Eta ez, aztu hor dago Jon. Oraindikan Jon Zamarinen denbora hobetzeko aukerarekin. Aupa Jon, aupa bera.
Nun daude berarrak? Berantarrak? Ba, animoa gora, Ez, hori ez du. Aber zein den markatzen duen denbora, gutxi gora bera! Apaion! Animo! Eskua! Honek ardiak udaberriak moztuko zituen da orain, aguketak. Venga, Jon! Horia! Eta gertu, Zorion eta Josu ekizuain. Zorion esteikan atokiaren ezkerraldean, Josu eskubi aldean. Hori egokitu zaien ordena. Venga, Jon! Hori da! Bere lanak bukatzen! Veteranoa dugu Jon, Zugarra Murdin, ez du kale egiten! Beste aldea! Eta orain bai, azken! Zatiari ekin dio! Aupa Jon! Aupa bera! Hora Nafarroa! Jon eskua gora ezaztu bukatutakoan! Eta denbora! Txalo beroa Jonentzako! Bat, bi eta hiru! Hasi zaigu! Hirugarren tanda hau! Venga, giro berotzen! Juan Bargara, pixkat, hotz etorri zarete, joan zen urtean etorri zerenak, oiek bai, animatu! Zorion, trabaku gainetik etorri zaigu! Josu berriz, Ibiriku, Eguez Ibarretik, Padoa, Josu gora! Zan Zorion lepo aldetik hasi dela, beraz, ez dago alde handirik, biak Guraize kolpe, eutxi Zorion, eutxi lasai, hartu berriz, kontrola, hori da. Segundu oso garrantzitsuak, berriz martxan jarri, eta erritmo hartu. Josu, aurten Zelanda berrian, munduko txapelketan Euskal Herria ordezkatzen izan dugu. Ez dira haue, edonolako moztailea. Pisu handiko moztailea ardimozketa munduan. Zorion beraka, badirudi pase edo Guraiz kolpe batzun bentaia, baina Josu ez doa oso atzetik. Guraize kolpe handia, aizturka da bizia, klas. Beraz, gertu Mikel Velasco eta Xavier Mesedes, gertu eszenatokitikan. Ez dago tarte handirik. Zorion edo Josu. Josu edo Zorion, denbora oso ona markatzen. Josu Guraiz handiak hartu ditu.
Egurra ez, artilea. Apa Sorion. Azken kolpeetan. Baita Josu ere bai, ez da tarte handirik edongo. Denbora onak. Eskua gora, Denbora markatzeko. Apa Sorion. Apa Josu. Josu Sorion, Sorion Josu. Ez du joango da. Ez du doa. Hemendik ez dauta ikusten baina. Denbora Sorionentzako, denbora Josurentzako. Kiroltasuna, nola? Aurtengo laugarrengo espitxirreko laugarrengo tanda. Hau kuriosidadea. Baina horrekoa gertatzen dira. Badoa Mikel. Guraiz horiek ikututa daude. Zerbait egin die. Abiadura bizian. Mikel da Xabi. Hau ere bai, lehi estua. Xabierrek etzanda egiko du, alde bat aurrena. Ondoren, ez dakigu ipurdi emango digun beste aldea egiteko edo ardia mogituko duen. Baina badoa, abiadura bizian, badaki zer den, txapela etxera eramatea. Eta Mikel, tatuaje berriarekin, Guraizeak, nola ez? Hauri Mikel. Handiz jazara, txau. Badoaz, musika gora, DJ? Musikistoi neure kontu, Soinu teknikariari zaratak. Joseba, soinu teknikaria. Hor dugu Joseba Danboriena, Nafarroko Pinpon Federazioko lehendakaria. Etxalarkoa bera. Badoaz. Esango nuke behar bada Xavier, edo Mikel edo Xavier. Abiadura bai Xavier aurrera batuta. Bai. A ber, etxalargorik hemendik. Joseba, gaine, kalaro. Hori da! Hori, abiadura. Aupa Mikel. 2 segundu! Badira makinarekin ere, hain azkarrak ez direna. Aupa Mikel! Kontra! A ber, ripena bestiri pauko zue horti. Motiba etxendata. Badoia, Mikel Velasco! Joan denuen urteko munduko txapelketan artileri gisa lehiatu zen, Euskal Herria ordezkatzen, eta bueno, azter nolako erakustaldia. Gaur bezala. Ardiak mosteko Guraizeak, baina bere burua makinak mosten du. Venga, Mikel, azken Guraize kolpeak. Txalo beroa, Mikel entzako. Biak prest, beraz, 1, 2, eta 3! Hori! Hau izango dugu, Guraizesko azkenengo txanda. Beraz, hauek bukatutakoan jakinen dugu, zeintzuk izango diren lau sailkatuak. Badoa goiko aldera, estarrira. Biak, nor baino nor, ez dago txantxari. Bueno, pizka bai, baina venga. Animatu ditzagun, aurreneko parte hartzea. Hori! Zuen pentsatu baita ere ez dela berdina. Ikuinu baten, etxalde baten mosten egotea, edo hor plaza erdian.
Txalorik fuertenak, hauek dira aurreneko parte hartzea eta espero ez azkena izatea, oso ondo ari dira. Biak ala biak, base berdintxuetan, aizturka da, hundiak emana. Mikel eta Iñaki, bai. Mikel eta Iñaki, Iñaki eta Mikel. Badoaz beraka! Ez dago txantxari! Badoaz biak, beraka! Ez berara, Beraka erraiten dugunean, bigarren zatia edo zein alde bat egitakoan, goraka edo ipurditikan bururantza, eta ondoren beraka erraten dugunean, burutikan ipurdirantza, bai? Bizkat jerga kontrolatzen ez duzuen entzako. Eta eskua gora, Mikel eskua gora bukautakoan, Iñaki eskua gora, gutxi falta zaie, eta interesgarria izango dauen denbora baitare. Eta prestatzen joan, senior kategoriako parte hartzaileak. Denbora! Mikelentzako. Ezin da, behin eskua jasotakoan, ardia ezin da ikutu. Beraz, ondo pentsatu, eskua jasorduko. Eta badugu, azken Guraize kolpetan. Apa Iñaki! ¡Viva Zu! Eta eskua! Gora! Hori da! Beraz! Ez da... Ditxoi, pero... Denbora markatzeko makina, ez? Edo besoa ez dago. Bai, bueno, kronokoak ez ditugu aipatu, baina betaude kronoak prest, mostaileak prest, denok prest, bat, bi eta hiru, hautxe! Senior mailako aurreneko tanda! Biak! Momentu berdinean goraka! Badirudi Joseba aurreratu, ez Mikel Joseba! Mikel! Ez, biak, nor ala nor baina nor! Ez dago tarte handirik! Txalo! Zarata, entzeo zer Zugarramurdi, kopo! Hori! Joseba, Mikel Joseba! Denbora Mikelentzat! Denbora Josebarentzat! Adi! Hiru esandakoan, bat! Bi eta hiru! Aupa, mutila! Nor izango lehendabizikoa gora, Roma! Unai bebai! Abia da puntotxu hartun da! Makina kolpe, azkarra! Badoa, Roma! Berakastera! Hasi zaigu beraka, Unai ez da oso atzean! Bi makinaka da! Baina Romanek abiadura hartu du! Azken paseak! Eta denbora! Romanentzat, denbora interesgarria! Unai beraka! Roskada! Ole! Temaz! Eta Unai! Apa Unai! Denbora! Unai entzako! Romanen denbora balekoa! Hansel Antonio, listo? Beraz! Kronoak gertu, epaiak gertu! Bat! Bi! Eta hiru! Musika gora! Hau temazo bat da, gure sasoia! Morroskada! Estoy harto, lo que yo quiero ser ¡Torero!
Eta, bai, Antonio eta Hansel. Pase bardinean, Norritxako da beratz hasiko dana. Ontxe ikusiko zue, ontxe Hansel beratz. Baitz Antonio be. Hansel aurreratu, ardilla pizkatxu bat horitxuak urte hotzo. On Antonio garrapatu dau. Antonio, Hansel, Antonio. Hansel emoten dau. Pare bat paseko abantaia. Eta Hansel. Eta Antonio. Ole. Gertu, Txumiz, gertu. Ba, bi, eta hiru. Badoaz. Venga, Zugarramurdi. Lo gelditxu gari. Badoia, Txumiz. Zamaldera. Ez dago alde handirik. Dominik, bizpairu pase. Baina hemen ebrabakiko da guztia. Beraka Dominik. Txumiz ritmo hartzen. Badirudi Dominik bukatzera dikoala. Beste hiru bat pase. Txumiz beraka baitare. Ez ahaztu, argi gorriak eta berdeak. Denbora Dominik entzat. Eta denbora Txumiz entzat. Txalo beroak. Datorren urtin be, pasatoz. Bero, dena ondo, pantomenal. Beraz. Honek emoten dago ez da gizela, honek euskera ikasten dabi. William, ondo. Beraz, dena prest, bat, bi, eta hiru, hasi dira. William da Joseba eta William, badoia. Denbora gitxiko tartia. Eta azkan tanda bakarrik gelditu jako. Zugarramurdiko espitxiroren harima, antolatzaile, idea, buru, dan Bero, Kronoaren aurka. Beraz, Bero, joan prestatzen, ondoren, zu. Eta badoa, Joseba edo William edo Joseba. Ez dago tarte handirik. Burruka Joseba, William. Joseba, gabiadura hartu du. Badoa, ez du atzean gelditu nahi. Denbora Williamek, denbora Joseba. Ez. William, ikusi do. A la puta kai. Mentitzen do, baina holanda. Alagu, kalera, kanpora. Ez da femo, mono. Otabu. Prest. Zugarramurdi. Utzitxuin bergara, Epaiak prest, Bero prest. Beraz. Zarata atara, Badoian Bero, bi, eta hiru, denbora. Badoia Bero, musika maestro. Badoia Goruz. Venga, Bero. Pase Lucía. Pase Lucía, kontxiko ziko zue, berazkua. Badoia bera, txaskan ardinen kolpia, gardi erdibez. Aupa Bero! Atzera kontua, bi, eta denbora! Artilariak prest, Kronoak prest, beraz, bi, eta hiru, hasi dira, open maila. Veterano edo zaildua, makina bat, ardi bizkar gainean, David aurreratu da pizkat, baina Atilano ez datzean geldituko.
Harrapatu egin behar orain. Baina bai hartu du, Davidek erritmo hartu du. Badoaz, estu egongo da. David beraka, Tilano baita ere. Badoaz, pauso bi, pase bi. Ba David, iru. Denbora Davidentzat. Denbora Tilanorentzat. Jalo eroa. Venga, berotu estarriak, berotu eskuak. Kronoak prest. Ba, bi, eta iru. Badoaz, gora. Tesar eta Andoni eta Tesar. Pase bi. Pase luzea. Ardia etzanda ikusten duzunean. Horri pase luzeak egiten esaten diogu. Eta beraka. Pare bat. Pasetako abantaia, baino ez du doa. Eta denbora Antonientzat. Badoa Cesar, txalo baroa Cesarentzat. Azken pasea. Denbora Cesarentzat. Badoaz aurreraka. Minutu erdiko denbora markatzen ari gara. Beraz, Kevin eta Taoia. Bateratzen dutela hauek. Ezin pagatutako lana. Bi esker, Mutilak. Eska Mutilak, uste dut hor lanetik dauko. Eta zelan ez, bolondrezak, baitza kamisetan saltzen. Herriko gaztiak, herrikuak. Beti, Kontailiokin. Atope komprometi duten zari, eskertzekua da. Bi esker, Zugarramurdi. Kevin, ondala, 5 ordu dago, listo. Taoia, badato. Taoia de hemen bizi da, A ber, Zugarramurdi, bihar bezala animaten badu. Kontuz horrek ikurriñak altza gora, txaba. Bestena jentik ez dau ikusiko. Bera. Kostailiak prest, epailiak prest. Ba, bi eta iru, hasi da! Aupa Tao, aupa Kevin, pilla! Pase baten aldia, azkar txatila izango da erabakiko da bena. Esto aldean dirik. Makina dandillak, billak beruz. Kevineri borrokan. Eutzi Kevin, bota Tao. Gelitxuriako tirakada bat. Ez dago Kevin atzik gelitzeko. Denbora Taoia. Eta denbora Kevin. Tururu. Taberrara jubiko bestena, zaten da demogura futbolista. Alba. Bueno, Joseba, relevo. Horrengo tandan Ipar Arrita eta Mikel Etxegarri mesedez, eszenatokira. Ipar zu eskarrien, ekialdera. Ipar ekialdera. Mikel Etxegarria, Timatarra, Eskuma. Ardiak prestatzen aldia. Prestatzen, daukau eskerreko aldian, daukau kostaldeko tximista, Ipar Arrita. Eta Eskuman, Bizkaiko Timatar Jala, Mikel Etxebarria.
hasi arte. Ipar prestado. Bueno, Motilla. Prest hauzie, epaiak prest, kronometroa prest. Bat, bi, eta hiru! Eta badoaz, lehenengo garroian, nor izango da, piso batera jundia lepora. Venga, Bizkaia! Piso batera mozen dira askotan. Ipa lehenengo luzetara, Mikel bebai hortxe dago. Ala, Ipar! Oso paregatuta nor izango da lehenengoa, buentia emoteko, eta lepotik, Mikel Ipar, Ipaia. Azkeneko zarkaldan eta berantza, hasi da Mikel Iparri azagoiako hartuze. Ipari, ies egitxakon pizka, baina Mikel, denbora! Ipar hortxe dago, apalekitxo, eta denbora Iparrentza, txalo bero bat bizitzako. Urrengo parte hartzaile Loran Paris, Azparnearra, Jet. Egongoa. Iba como un tiro. Cago en... Y claro. Verde. Arines, baino garbi. Bueno. Bueno. Honek harina tira, honek azkarra tira. Loranek badaki zer dan txapela irabaztia. Zugarramurdiko lehenengoko txapela etxera eruan, ez dakiuna, lune ubiko da ben. Eta Kaisara, joan den urtien finalista. Beraz, goi mailako eliminatoria, Zugarramurdin. Beraz, Mostaia prest, denok prest, bat, bi eta hiru, badoaz! Venga, Zugarramurdin, zarata pizkatxua, nervioso ipintxeko espadabe, venga! Loran, badoia Loran, baitxa Kaisara be, Beruzkuan erabakiko da dana, Beruzkuan, oso pare, ba Loran, ba Kaisara, Berazkuan, Loran aurreratu pizkatxu bat, badoia ba, bi, norri txango, denbora Loranek, denbora Kaisarak. Ekizuan, gestiona edarila ardizentzako. Eta bagoaz aurrera, aurten irailea, bigarren Euskal Herriko ardimoste txapelketa, nola ez Nafarroa. Burutuko dugu, iraiak emeretzian, izugarrizko azoka prestatu dugu, hainbat artisau ikusteko. Azkartasuna izanen dugu, baina baita txukuntasuna. Eta beste erabateko lehia izaten da. Bai, egun guztikoa, beraz, ez dago zertan goizean goiz etorri, egun pasa goizeko 8etan hasi, eta iluntzeko 8ak bitarte, hainbat ekitaldi izanen dira bertan. Beraz, hemen gonbitea luzatua. Beraz, kanporaketak bukatuta, deituko ditugu Guraizesko aurreneko semifinalistak. Beraz, hauek zozketa egin beharko dute, zehardi egokitzen zaien, eta deitzen ditugu, txalo bero batekin hartuko ditugu.
Beraz, deitzen ditugu, txalo bero batekin. Kexan, San Magi. Datorrela maira, sosketa egitera. Datorrela baita ere. Eta Timpon jokalaria. Etxalargo, Xavier, datozela. Hauen artean jokatuko bai dute. Aurtengo aizturrezko finalerako plaza. Beraz, hemen txapelak jada jokoan erabakitzen hastear daude. Beraz, aurreneko tandan Zorion eta Kexan. Prestatu. Segundu gutxi barro. Final erdiak izango bai ditugu. Beraz, ja ardillak prest dauzenian, Zorion da Kexan goian daoz. Lideratzen dugu, beraz, nahizuenian epailiak, hartzainak, bero, ana ondo, bago jaz. Bueno, ardillak listo. Ardillak gora. Bueno, beraz, hemen ditugu aurreneko bi finalerdia jokatuko dutena. Zorion eta Kexan. Beraz, krono agertu, artilaria agertu, epaia agertu, hartzainak tragu erudotzago, horre gustora da. Beraz, bat, bi eta hiru aurreneko finalerdia. Kexan eta Zorion. Zorion eta Kexan. Ia DJ, musikatxu, Bestena bost barik ditzuko nas finaletarako. Eta badoiaz. Oso pareko, aizturka landillak. Bueno, hau dena eta Pare, zango neuko, ez dago aldean dirik, lehin markatutako denborak. Kexan eta Zorionen artean, segundo bitxi batzuk izan dira. Eta Zorion berut. Eta Kexan belaster. Venga, Zorion, haupa Kexan. Gura izekada, azkarrak ikusten dira. Eta parekatu, momentu honetan. Ados, jaunak, ados! Jaun, Andre! Pase bardinean! Baten bateke! Zorion horre usten, Kexan honesan digun, ez! Pare! Ez dao aldean dirik! Eskua jasotzen da belenda bizikua! Kexan garazuak, baina abilenari pasaten jake. Ez da pasaten ezebez. Jakin jau, rekuperaten, nor izango da. Zorion edo Kexan. Kexan edo Zorion. Zorion! Eta Kexan! Altza gora eskua, txaba. Trukotu.
Zeu, gizan, Aitzak ikusten botzu. Alakorik, Venga, esto es solako txartu egin. Eta deitzen duguz, Josu eta Xabi gertu egon, epaia emoten da benian. Bueno, zerrezate, nik amene gauzasko ikusi dira. A ber, ondorenguak zelan eitzen da behen, baina nik ez dut zerrezango. Ekizoan, Xabi, segi gora. A ber, ze moduzko lan eitzen gaitxuen. Josu, etxuri. A ver, importantia etxuri. Epe maitez etxuri. Bueno, dana gertu, bigarren final erdi honetarako. Beraz, epaia prest, kronoak prest, artilariak prest, bat, bi eta hiru, az daitezela. Finalerako txartelaren bilako leia. Eta egon prest, aurki deitzuko guz, senior mailako zozketarako. Beraz, lehen deitzuniko parte hartzaileak, duan gerturatzen, tanda hau amaitzen danean, zozketa ingo dut. Xabi, Josu, Xabi. Eso, corta tú. Iu! Gora Nafarroko Ping-Pong Federazioa. Honek, boztu, usu belantxeri. Azkar, da ondo. Eta... Esango du, Xabi ja, vuelta emoten doi ardikari. Vuelta emoten hasitako. Eta Josu, guraize kolpe. Xabi badao, azkan kolpiak. Azkan kolpik esango neuko, amendik ez dugu argi ikusten, baina bentaia desentia. Bai, denbora! Minutu bi azpi. Eta horrik usten dugu Josu. Apa Josu! Azkaneko zatila. Korta tu! Korta, Josu! Kostu!
hemen epailien erabakia izango da. Dana erabakiko da bena nik uste. Eta denbora Josurentzat. Senior mailako lehen aipatutako Sumis, Joseba Atar, Mikel Galvez, Joseba... Open finalerako. A ber, jun prestatzen. David Labañetatik, Andoni Eslava, Kevin Cao, Mikel Etxebarria eta Loran Bari. Juga prestatzen. Zeitzuko zaitzuegu laster. Zosketarako. Dominik. Nora Jusara. Dominik. Hor dugu. Bestera. Bera. Mikel gertu dago. Eta juga prestatzen. Roman eta Joseba Atar izango uso ondoren. Beraz, gertu! Denak gertu, Mostaia gertu, bat, bi eta hiru, hasi dira! Aber, nordoia finalera! Ia zugarra burdi, xiliza Joseba! Botón! Eixarati badabe nerviosoi pintxeko! Badoia, Mikel aurretik! Mikel! Baina Dominik ez da urrun! On Dominik, on Mikel! Pauso baten barruan! Dominik aurreratu da! Aurreratu! Bat! Bi! Norri izango! Mikel! Eta Dominik! Segundu bitxi batzuk! Bera, Joseba Atar eta Roman Jonket gertu egon. Baleko denbora, aurrena. Eta bordariko etxaldetikan aurtengoan ere utzi dizkiguten bildotxak. Gertu ditugu, ez diegu asko itxaroten utziko, beraz Roman gertu, Joseba gertu, bat, bi eta hiru, badoa bigarren finalerdia. Eta norri izango, Joseba! Joseba doa! Roman ez datzean gelituko, orain Romanek ematen du, beso azkarrago garbitu duela. Beraka Roman! Joseba bizpairu pase. Roman berak asistu bizian. Bai. Bat, bi. Eta denbora Romanentzat. Eta... Apa Joseba. Denbora Josebarentzat. Gogoratu aurreneko tandan denbora bat izan dela baleko. Tamboriena eszenatokiaren ezkerraldean. Eta Iñaki gertu.
Txalo bat gure bolondresentzako ardiak eusten dabiltzana. Gauen baina elegantea horik ez dago. Apa mutilak, eskerrik asko. Sumise, ardimozketan aurreneko denboraldia. Gazte odol berria. Eta hemendik animatzen ditugu. Gazteak behar ditugu ofizioan. Beraz, mostaileak prest. Denak prest. Aber Zugarramurdi ez, arata pixkat. Bat, bi eta hiru. Badoa. Pase batez utziatzean. Joseba aurreratu da. Pase luzea. Joseba berak asiztu bizian. Tximista Iñaki galtzetan. Baina Joseba dirudi. Tximista. Badoa beraka. Apa Iñaki. Apa Joseba. Denbora Josebarentzat. Txalo beroa. Badoa Iñaki, apa Txubiz! Izantzuko hartza! Txalo beroa, apa Iñaki! Ene Iñaki! Ama pikusi etxetik. Eta... Beraz, gertura... Eta bueno, aprobetxatzen dugu gogoran azteko, behin makina itzalitakoan, ezin daiteke ardi ez da ukitu ere egin, bai, beraz? Tao. Kevin. Andoni. Antxon! Eta, deitzen ditugu, txalo bero batekin hartuko ditugu, goi mailako Etxeberria, eta Kevin Daniel txalo bero bat! Kevin, venga gora. Gora. Arriba. Beraz, urrengo tandan. David eta Loran. Beraz, Logan eta David, gertu egon. Eta ikusleak begirik ez itxi, hemen abiadura geroz eta altoago jongo da. Goraka, mostaileak prest ditugu. Beraz, mostaileak prest. Ba, bi eta hiru. Apa Zugarramurdi. Badoa Mikel. Kevin atzean. Baina oso pase gutxitara. Mikelek hartu du abantaia. Badoa aurretik, norberak hasiko. Baita Mikel, Kevin. Bai, Mikel aurretik pizka. Pase pare bat. Ez du galduko abantaia. Aber, ze denbora markatzen duten. Eta... Denbora Mikelentzat, denbora Kevinentzat. Estu joan da. Oso estu. Milesimetan jokatuko da Jaron Andrego.
fuerte, David. Esto es suerte. Tú fuerte, David. Dale fuerte. Dena ondo. Alderantziz, alderantziz. Ongi, barkatu. Ondo. Barkatu Logan, Barka bezabe horre. Orain txapela kendu, Ikusten duzu bakoitza bere trikimaiatxua, korapilloa, ardia kolokatu. Horraztu pixkat. Denak prest, epaileak prest, bostaileak prest. Gertu, bat, bi eta hiru! Venga! Norri txango, Logan! Davidek bizkarre zurratzetik pixka gehiago garbitzu. Balilloko itxegotzo. Logan aurreratu ez. Biak bat. Norri txango beraka. Logan. Eta David, pase bat. Bi paseko aldea. Logan erritmo hartu. David badoa beraka. Apa David, apa Logan. Denbora Logan. Denbora David. Oso estu. Eta datozela Andoni Eslava, Orotzeko basurdea eta Taoiako Zugarramurdeko esperantza berria. Finalista bai, baina ez du irabazi, ez? Ez du irabazi, non. Hoy no ez du irabazi, posible, liteke. Beraz. Ez du joango da. Finalaren atarian gaude, jaun Andreok, Zarata pizkat, kopon. Desanimatzen hasitan hautan, ni. Pasan urtekoak zarata gehiago etxede. Beraz, mostaiak gertu ikusten ditugunean, epaileak prest, kronoak prest. Bat, bi eta hiru, badoaz! Konturatu, nor, Andoni, agoraka. Taoia Andoni, aurrekoen kronoak buruan. Tanda bizkorra. Andoni badirudi pizkat aurreratu dela. Ikusin behar berazkoan. Taoia pizkat aurrerago. Taoia eta Andoni. Andoni. Bi pase. Taoia, Andoni, Taoia. Andoni! Eta Tao. Denboren zain eta epailen zain egon behar. Kiroltasuna nola ez? Bueno, nik badaki. Zaio eta Xabierri eskubi aldean. Eta aprobetxatuko dugu Open mailako finalistei so egiteko. Beraz, etorri Andoni Eslava eta Taoiako aurrean egindako tandarik azkarrena, 30 segundo azpitik aritu dira, beraz. Oraingoan, Bildoz bi. Pero, senior bi. Beraz, orain egin beharreko lana. Guraitzez, ardi bat, moztu beharko dute finalean. Beti bezala, txukuntasuna eta abiadura. Eta senior mailako finalean, ardi bi.
Ardi birekin lehiatuko dira, baita Open mailan baita ere. Beraz, hau finala da. Hemen erabakiko da, zein izango den, Zugarramurdiko Guraizesko Espitxirraren garaile. Ez utzi ezer gerorako. Animatu alden guztia. Kiroltasunez bata besteari kaso egin. Bozaileak gertu. Epaileak gertu. Kronoak artilariak gertu. Beraz, final handia. Bat, bi eta hiru! Apa! Pareja! A ver, DJ, aldatu prueba musikia. Final bat da. Hori da! Ba hori da, Onarte Xavier izan du. Final erdi eta kanporaketetan azkarren. Baina zorionek kanporaketetan mostuniko ardila. Izugarrizko azkartasunak mostu dau. Aurrenekoz final bat lehiatzen. Era txalo bat eskatuko zuen, txapeldun handi jauentzako. Txalogarrila hartatzi zaritzia. Zorionez, makinatxu bat mostaile, makinatxu bat hartzai haritzen dira. Guraizez. Eta ez da dira Eusadio galdu. Bagoia Xabi, baita zorion be, bilok erdilanetan, ez du egongo da. Ez du finala Xabier egitzulia, baita zorion beruz be bai. Bai. Bilak erdilana pasata. Ez dakit ba, zorion izango, Xavier izango. Apa zorion, apa Xavier. Gora pinpona da gora ardi mosketa. Badoan, du zaio, eta Xavierri eskubi aldean. Eta aprobetxatuko dugu, Open mailako finalistei so egiteko. Beraz, etorri, Andoni Eslava eta Taoia Kok aurrean egindako tandarik azkarrena. 30 segundo azpitik aritu dira, beraz. Oraingoan, Ildoz bi. Pero, senior bi. Txalo bat eskatuko zuen bebai gure artilarirentzako, hor da biltzaz. Artile guztia jasotzen. Nok hartuko dau ardila, pero ardia nok hartuko dau, zeuk hartuko zu. Tao. Qué bien me lo estoy pasando. Zugarramurdi. Qué bien me lo estoy pasando. Bueno, listo daukoguz, Joseba urduri dago, goman bebai, postura hartuta beraz. Zugarramurdi, eizan eta pizkatxu bat, final handila da. Bat, bi, eta hiru, bagoia! Bueno, musika ritmo lasaikua, baina mostailiak topera. Topera Roman, topera Joseba. Eta biak batera, bai, biak batera beraka. Aupa. Nok pasako bezua. Joseba Roma, bila batera. Nor kaskatuko dau. Leloko bilotza. Gomare,
Romanek askatu, Joseba ataskata gelditu da pizkatxu bat. Venga, Joseba! Gaurko douta! Apa, Joseba! Romane bentajia! Baina Joseba, que estaba askatuko! Badoia! Apa, Joseba! Apa, Gomen! Nor baino nor! Atzerapena berreskuratuko dau! Bai ez! Bai! Pare! Abos bari geditxukona! Ira, azugarramurdi, zarata pizka bat! Roma! Badoi Roma! Badoia Joseba! Denbora Romanentzat! Denbora Josebantzat! Goiti bera, beti gora! Epaien zain! Tubiro! Bera! Balekoak! Epaien zain! Lupakin begiratzen ari dira! Baleko! Eta nola ez! Herrikoa! Zaildu ba! Uarte harakinen irabazle izatia, hainbat txapel txian dauko zena, eta horian kasuan finalian, hainbat aldiz, Zugarramurdin, bi aldiz, kutxila eta horrazi arteko tentzinoia konprobaten dabe, zepeina zitxakuan, kutxila estutu birko baleuki, segundo presiatu batzuk altzeko arriskua da eta interesaten dara da, ondo estututa egotik. Bai? Beraz! Taoria, prest! Andoni, prest! Epai eta guztia, prest! Bat! Bi! Eta hiru benga Zugarramurdi! Badoi Andoni! Ene eta ene arazo txikitsu batzuk! Andoni aurreratu ja! Abantaiari aguantatzen botzu! Aber! Taoia estatziak gelditzeko nor gelditzuko da, nor hasiko da bera Andoni hasi da baino Taoia bebai! Taoia, Andoni, Taoia! Andoni mesua pasadau! Bentaia txiki bat, baino presiatua urria izan leike! Urria Andoni netzako abantaia! Txukuntasuna ez, bai ez! Segundu gitxi batzuk! Ez dago ezer esan da! Andoni pase bi! Taoiak bat! Bi! Nor txako da Andoni gora! Badoi Andoni ziztu bizilan! Taoia! Ez dago atzian gelditzeko almoan, beraka Andoni! Andoni bera! Tao Andoni! Andoni bentaia uste dut! Lepora joruko da bela, bukatu du! Pozik dago, baina ikusi beharko da! Txalo bero da Taoiarentzat Tao! Esan makina itzali aurretik tiraka eman duela beraz. Epainek erabakiari txoin. Bueno, a ver, antolakuntzi haulan daraigu. Beraz, aurrena, sariak banatuko duguz. Vale. Bueno, espera. Hemen ni konbite. Bueno, kontutan eukitza hau... Txalo beroak esani. Bigarren sarirako txelekua etxetikan babesle bezala saria ematera gerturatu dadila. Eta bigarren... Soriona Bendibar, mesede. Inguruko produktu remana, hori. Gabonetako tarra ematen gorre.
gaurkoan. Guraize. Txalo beroa, Xabierri. Herriko bat, Fermina. Kamiseta eta nola ez. Espitxirreko. Txapela. Txalo beroa, Xabierrentzako, bigarrena edo hirugarrena. Bigarrena. Hori. Bueno, eta deitzen ditugu zuek geldi hor edo bera, berok emandako produktuz osatutako otarra. Baiena! Ikaragarrizko, makutoa, galtzak, haze sariak. Urtero, sari hobeekin. Eta aurten, senior mailako. A ver, sariak ez ditugu nahastu behar, senior bestea da, hori. Eta nola ez senior mailako, txapela. Francisco Triniak emandako makina, Rebik Fitlotek, Horrazientzako poltsa, eta nola ez Oerramurdiko senior mailako txapela. Txalo beroa! Biletegiak eskenitako edredoi nordiko ikaragarrizkoak, Horrazientzako poltsa, Horraziak, bueno, urtean, sari hobea, goria! Eta aurtengo irabazle nagusienetan nagusi Zaraitzutik, Gorontzetik, Andoni Eslava! Kortariko gaznak emandako gazna paregabea Urasak emandako makina eta nola ez, denok nahi dugun txapel zoragarria. Txalo bero bat, eskerbila babeslei, eskerbila ezmailei, kronoan aritu zaretenok, soinu teknikariari, bolondrezei, bertxana aprobetxatu orain duzu erosteko aukera eta aurke. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.